aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Jainko guztiz altxua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Aska ezazu jauna, Juanita zure sarbitzaria, pekatuen lokarri guztietatik. Mundu honetan bataioaren bidez Kristoren antzeko izan zena, zure sartuen artean piztu eta bizi dadin, piztuerako egun arkitsuan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Paulo apostoluak Tesalonikarrei. Zen dio, hilak bekaz, zuek ez jakinan egoterik ez dugu nahi, moidel, ez aitezten, itxaropenik ez duten beste horien antzera. Jesus hil eta piztu zela sinisten dugun bezala, Jesusengan hil direnak ere, jagoikoak arekin batean bereganatuko ditu. Eta horrela, beti, jaunarekin egongo gara. Poztu ezatze beraz elkar, hitz hauekin. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, jende taldea ikusirik, mendira igozen Jesus, eta eseri zenean, bere ikasleak inguratu zitzaizkion, eta berak onera erakusten zien. Zorionekoak gogoz behartsu direnak, berena duteta zeruetako erreinua. Zorionekoak otzanak, berak izango dirata lurraren jabe. Zorionekoak negarri egiten dutenak, postuak izango baitira. Zorionekoak zuzentasunaren gose eta egarri direnak, aseak izango baitira. Zorionekoak errukitsuak, hauek iritsiko duteta errukia. Zorionekoak bihotzez garbi direnak, hauek ikusiko duteta jangoikoa. Zorionekoak bakegileak, jangoikoaren seme esango baizaie. Zorionekoak zuzenagatik erasotuak, hauena data zeruetako erreinua. Zorionekoak zuek nigatik birauka eta erasoka
erabiltzen zaituztenean, eta gezurretan asmahalak zuentzat esaten dituztenean, poztu zaitezte eta alaitu, haundia izango data zuen saria zeruetan, jaunak esana. Ez erra zuri jauna. Pentekostes eta hirurtasun santua ospatzen ditugun igandeen artean, egin du azken arnasa Juanitak, eta hementxe elkartu gera, hainbeste urtez bizitu zen bere herrian Atailun, naiz eta hiri berrin Muskitzen jaio, eta hementxe elkartu gera azken agurra egitera. Bizitza luzea izan du, 105 urte. Nafarroako bigarrena agertzen zen, gauza eharra da, 105 urtez bizitu da, eta gainera burua oso ongi. Bintzat, akoratzen naiz, azkeneko aldiz, 3 urte izango zen, Jesus Marita biok joan ginen Barainainera bisitan, gainera justo Fermin enkargu batzuk egitera aterea zegoan, eta esan zion ez zabaldu inori aterik. Hala ere, guk timbrea jota beak zabaldu zuen da beharrik ez dio da kasurik egin Fermini, hala esan zigun humorez Juanitak. Eta oso ongi hartu gindun, eharki egon ginen, eta hartu nizketan, gero beste behin telefonotik, eta hemen ere egon duzelarik, Atailo mendin zenbat, aldi zenbat buelta, gorazen ez, ekarri nion Erromatik, errosario bat, beak ikaragarri gustora errezatzen zuena, Ama Virginia asko maite zuen Juanitak, fede sakoneko pertsona. Esan genezake, olako pertsonak 105 urte bizituta nola baitere ulertzen ematen digu nolakoak izan du diren aurreko belaunaldiak, gure baile hauetan, gure herri euskaldun hauetan nola izan du diren pertsonak. Eta Juanita pertsona, esan genezake, fede sakonekoa izan du dela, bihotzean zeramana. Gaurkoan, hemen elkartu gera lehen esan dudan bezala, Pentekostes eta hirurtasun santuaren igandeen artean parte honetan. Pentekostesen ospatu dugu Espiritu Santua apostoluen gainera jetxizela, bere indarra emanez, sendotuz, biziagotuz, eta hirurtasun santua gure fedeko misteriorik handiena ospatuko dugu. Jainko bakarra dagoela, zeru lurrak egin dituena, baina 3 pertsona ezberdin dela jangoiko bakar hori. Aita, Semea eta Espiritu Santua misterio bat da, gure adimenak ulertzera indarrik aiatzeko ez daukena, gaitasunik ez daukena, baina Jesusek ala esan digulako sinisten dugu. Hoxe, eskatzen diogu jangoiko onorri, maitasuna den jangoiko onorri, ezagutzen gaituen, maite gaituen, errukitsua den jangoiko onorri, eskatzen diogu Juanitak gure senidearen alde. Bizi hau luzea izan balin bada, oraingo bizia askozaz ere luzeagoa, eternoa, betierekoa izan dadila jangoikoaren eta bere aurretik joan diren guztien konpainian. Eskatzen diogu jangoikonari hartu dezala. Bukaerarik ez duen goiko zeruko otordu hartan, bere zeruko hartaldeko partaide bezala mundu hontan bere hartaldeko partaide izan duzena. Eta Juanitak handik bizitza hontan hainbesterik lagundu digun bezala, handik ere laguntzen segi dezan.
Juanita gure senidearen onerako izan da dira gure eskaintza. Opari honen bidez barkatu egin dituzu mundu guztiaren pekatuak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Aita guztiz sartu, jangoikoaz guztidun betieneko horri. Jesus jauna, errege ospetsua, pekatuaren eta heriotzaren garailea, aingeruak amaiturik, igo da zeru goienetara. Jainkoaren eta gizonen bitarteko ezarria izan da, eta munduaren epaile eta jaunen jaunegina. Zerura doa, ez gure giza izatea paretik urruntzeko, baizik guri itxaropen bizia emateko. Gu ere, haren gorputzeko atal gerano, joango gerala egunen batean, bera gure burua sartu den herrikudan. Horregatik pazko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingiru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren goreskena kantatzen. Santu egizkizu bada, ogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kariz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kariza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire ere jarri. biziaren ogia eta saldabenaren karizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, alanean zure zerbitzaile onartu deituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna duzian zabaldu dago zure egiza eramazu nahitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Francisco gure hartzaiarekin, bere laguntzari banatu nirekin.
eta eginkizun guztiekin batera. Gogoan izan jauna bizi itxaropenean, joan diren gure senideak, Juanita eta gure indar guztiak. Arizatu zeure aurpegiaren argitan. Erruki izakizkidu arren, guztia betiko bizitza iritsi dezagun. Anglikoaren Ama Maria doakoarekin, bere sena Jose Santuarekin, Apostol Santuekin, San Juan Bautista parrokientako zaindariarekin, eta bizatu guztietan zure aldizkide izan diren santuekin, haiekin batean gore ezteitan. Jesu Kristo zure semearen eta. Ole bitatzen, zure kriminalen bat, zure alta, aragoiko aduzidu herri, Espiritu Santuarekin batean, osen da aintza guztia, izan guztietan. Batzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bitur gabe esan dezagun. Gure aita, santu izan berriz zure izena, etorri zure atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu bakeak gure egunotan, zure errukiari eskertzakatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzaileak noiz etorriko den zain gaudela. Zure bezala zure ospekain arragoen eta beti. Jesu Kristo gure jauna zure semada apostoluei bakea usten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa betezela emaiozu elizari bakea eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin Eta zure espirituarekin. eta eskurik eman gabe emaiozu bakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hona hemen jangoikoaren bildotxa da munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zareten guztioi, familiari, unea hogeita laguntzera, Jangoikoari, Juanitaren aldea begutzera eta berari azkenak horra egitera. En nombre de la familia, en nombre de la parroquia, muchas gracias a todos los que habéis acudido hoy aquí, como en todos los funerales, a acompañar a la familia en estos momentos de dolor, a rezar por el alma de nuestra hermana Juanita y también para despedirle, dando gracias a Dios por esta vida tan larga, de 105 años que ha vivido entre nosotros. Como tenemos costumbre, también mañana, en la misa que toca aquí, en Atallo, volveremos a recordar a Juanita a las 6 de la tarde. Y arratsaldeko seietan gomezetan, igande dezberako gomezetan, berriz ere bere alde erregutuko. Eta orain bukatu horretik, azken erresponsoa errezan ezagun. Amen. Zoazte jaunaren batean.